zatza begira lortzen dugun diru sarrera guztiek zorra kitatza begira birauta gaudela dozen urteetan derrigorri. Horrek ze ondorio du, hain zuzen ere, egoera oso larri baten, nagoen batetan, derrigorrezko neurri bat izango ditzake, bere puntu esan atza begira hartu beharko bekelako, baina Euskal Herri kasuan da Gipuzkoan kasuan ere bai diputazio dagokionez eta baita udalari dagokionez, nolabait ekonomien esango duken agritatze edo istutze horretan gehiago laguntzen du. Zergatik, momentu hobetan zorpetzi kontrolador baldin bada eta horren inguruko neurriek hartu behar baldin bada ere, inolaz ere ezin dugu esango duguena konsumoen inguruen eta horren inguruko neurrietan oraindik ere ez dugu hartzea. Eta horren arabera, iruditzen zaigun malgutasun bat badagoela hemengo instituzioek zorpetzien inguruen eta beste hainbat neurrien inguruen malgutasun gehiago joatzeko eta margen gehiago bitzeko sortzen da plusbali guzti horiek zorrak itatzea irebilere. Alegia, dirua gehiena moitzi behar danien, eta bankun kasun behar danien, kredito gehiena behar dan momentuan, usten zaio kreditoren matie, eta administrazionaletik ere, nolabait, laguntza gehiena behar danien, ekonomien begitza megirako inbertsioak egiteko momentu danien, ez zuzen ere, oztopatzen zaigu Europatik. Zergatik, Europa ez dalako filatzen Espainilekin, eta neurri batzuk ezagitze eskeolako diru prestako baldin bai. Baina, klaro, subiranatzen ez horrek, evidentemente ere egiten dugu, Euskal Herrien kasuan eta Gipuzkoan kasuan egoera desberdin da. Badago margena, eta datuzen urtetan begira, hain zuzen ere, zorpetzetik jokatzeko. Eta hain zuzen zorra guztiek itatzea jungabe, lau bost urtin, zainzkekinen, 2016-2020 begirako neurriek ezikitzen dugu, zor guztiek itatzea jungabe. Ez da okinen ozentuik, eta gutxio kriz ekonomikon testimulu bat, gure ustez behitu. Eta, beste hainbat adibide jarraitezkiz, hostilero maskatzen du Rajoin dekretuekin, eta zentzu hortan ere, hainbat beste adierazle ematen dienak, ez? Eta, zentzu horretan, testimulu zail batetan, aurkitzen gara gaur egun, 2013 ere gure ustez da ala esan behar da, zintzok izan behar da, testimulu zail baten onmobea, testimulu zailo baten onmobea, nolabait ekonomiko begiratuta, eta kontu horretan, horrek baldintatzen du baita hor kontuen proposamena. Hori ere guztez, sarrera bezala oso importantzia horren testimuluen inguruko erakorketa egoki bat eukitzen da. Zein da gure egoera? Gure egoera aldundien aldetik, ulertzeko gaur egun daukegun kontuen egoera zango nuke, eta pixkatu gure hartin ulertzeko tesorerien egoera, eta gure margena zein dien, ulertu berdu azkenen gurtietan emandan bilakaera. Hordak ezute eta horrietan ebai, 2000 urtetik 2012 begira aldundien aurrekontuen bilakara nola izan da, eta hor pixka bat oso paradigmatiko da krisien egoeran horrien hartu dien neurriek pixka bat zegoera eta notze dituen. Figatzen baldin mazate, hor lau adierazle ikusten dituzue, taula hortan, alde batetik ohiko sarrera izango dituzke, sarrera korrientik izango dituzkenak aldundiek jasute ditunak, beste adierazle bat dugu gauzatutako aurrekontu, alegia zenbat gazta dugun, hori adierazle beltza, urdin miliune, beltza dala, izango ditzake, urdin argile duguna sorpetzea izango ditzake aldundien sorpetzea maila zenbateko edan, bai? Eta bestetik derizuentzak erakin izango ditzake remanente. Nolabait, urtin bunkaeran, baldun bile dauken margena, tesorien, eukiko luken remanentien, urrun urteko kontutan erabilia izateko. 2000 urtien, ohiko sarrerak ziren, altu hauek gaztetezana baina, remanenti sortu nintzen. Fikatzen bale mazate, altu hau da genitun sarrera, gastatzen genuna baino. Zorpetzen maila bajugo zan, egiten genuen gaztu baino, eta remanente hori, lehenen urte horietan hilo egiten da, bai? Zango dugu, tesori hilo egiten da. Hor, bilakaera gorak ematen da, batipat ohiko sarrera bilutzen jute dako, hau da, egora ekonomikoen, esango nuke, buen ekonomikon baitan, nahiz eta zergak aldaketak egin gutxio jasuteko egia sarrerak hilo egin zela, eta sarrera jen baitan, gauzatutako aurrekontura hilotzen juten da. Baina 2007 arte edo modu kontrolau baten. Alegia, ohiko sarreren artin eta gauzatutako aurrekontun artin estabilidad bada. Ez dagoelako desberdintasunik. Zorpetzie neko modu estable baten mantentzen da, ikusten da, neko estable da, urtero tamaina berdin mantentzen da, ez da jaisten baino jor ez da egiten, neko neurri kontrolo baten, eta remanenti ere, bere hortan neko estable mantentzen da. Iristen gara, 2008 urtean, zer gertatzen da, krisi ekonomikoen damate izugarri bat ematen du, ohiko sarrera jatxiera potente bat ematen da, eta hartzen da neurriera, zango kasu honetan,
diru gastuek erabat igotzen. Piko hor, ze piko ematen da, jatxera ematen daiko sarreratan, eta goraka piku ematen da, gauzatutako aurrekontu inguruen. Bai? Nola ematen da hori? Bat, zorpetzen maila ioiez, ikusten ez zuten, bere zen egiten dena da, azkenengo urte hauetan, eta baita ere gerakine, oso esan duke, erabat suntzituz, erabat gaztariz. Urte batek, segon 100.000ko remanente hori fundio egiten. Zergatik hartzen da erabakio? Erabakio hartzen da, ustez, momentu horretan, krisi ekonomikoek konjunktura zala pentsatzen zalako. Edo horren ingureko apostu bat egin zalako. Alegia, gara itxarra ditugu, nolabait ikatzen bazete, krisi ekonomiko testu inguruen, Lehman Brothersen erolarketan inguruen, eta krisi finantziero baten azterketa egiten zen, horrek sortu zen horrelako tambaleo bat, baina ez den zen, 2 urtela bueltako gara. Eta hori ikusten da, materia emateko, zapatero borrotez berdez, eta gezer bai, 2 urte horietan horrendik mensajeat ematen zen, atako gara, 2-3 urteko kontua da, desajuste finantziero batzuk eman die, espabelo batzu dire gehiagako, baina, eta argituko ditugu kontuek, eta buelta emango dugu. Diputazioen kasuen hartzen den horren dira, horren aurrean inberdego inbertsiotan gastua honditu, nolabait, kasu hortan batipat inbertsio publikoi begira, eta kasu hortan batipat intziten errepide eta horrelako inbertsioeta, zen zuzen nolabait plan antikrisis ditzen den horrela begira, eta sorpetzi ere erabat ez. Zein da egoera? Claro, 2010, 2011, 2012, urte pasatzen jute eta egoera ez bueltan bateo, baizik egoera horra juten. Orduan, 2011-2011 ja, tendentzia aldatzen da, batipat gu sortzen gari eta esaten duguna da. Hau, guzako ikuek, ez geha lengua bueltako, norri baten gaina lengua etzan posible, lengu bueltazi intentatzen baldin badegu, urrungo jipoi hundik eta hundik izango da, beraz, amolda berdegu egoera berrira. Egoera berrien zen izan berdu gure ustez da, aurrekontun inguruen, eman edugun politikan. Zarrera edo akionez. Beste kontu da, gero gastuen, naletasun inguruen. Egiten dugun gastuen nola baizatu behar dugu, bai? Neutralizatu behar dugu ditugu, zarrera eta zatu behar dugu. Zarrera gilotzeko apostu bat egin behar dut horrela, hortako aldaketa fiskalak egin behar dut. Evidentemente, krisi ekonomiko inguruen, neurri ekonomiko eta enplegu inguruko politika bat dut baita ere, evidentemente horrek ere zarrera gilotzen dut, hortik ere jo behar da, baina aldaketa fiskalak ere urgenti egin. Eta neurri baten baita ere zorpetzi kontrolatzen etxe behar dugu. Zergatik, bestela, eta gauden testu inguruen eta jakinda, hori usako dikula, zorpetzi hilotzi erabakitzen baldin badegu, datozen urtietan eukiko dugun gastua almena gota txiki izango gara. Zergatik, dugun zorro handi hori bueltatzen pasako ditugulako ez da izan bat urte. Eta horrek erabat, ikotzen gaitu erabat, lotzen gaitu ez zuzen gero gastuetan ere almen minimoa eta eukitzen. Eta beraz, gure erabaki izan da momentu hobetan ikusten ez zutena. Gauzatutako horrekonotu behar. Amoldatu ditugu zarreratan, zarrera egiteko apustu bat egin eta bantzartuko behar tendentzia ascendentea bat ematen ari daia, Gipuzkoan kasuan, Erizaintzak erakinen momentu honetan evidentemente gauden egoeran ezin dugu remanente bat egin jokatu, hori inondik inoarez, eta zorpetzi kontrolatzen dute. Eta pixka bat, zarrera daukionez eta krisi ekonomiko testu inguruen hartu nahi dugun politika. Norbaitek esan dezake, justu ezkerreko gobernu batek hain zuzen ere aurrekontu kontrolatza begira eta zarrera kontrolatza begira politika batin nun gehiago zorpetza begira, ez gastu gehiago egitea begira ekonomia mogitzeko defendiu izan den filosofia danin, ez keizanizmo eta bat, claro, gertatzen dena politika horiek balio ezakete krisi konjunkturalen inguruen sektore konkretu baten inguruen krisien inguruen neurri horiek, egoera horiek ematen baldin badie, evidentemente inberra postuen. Baina bizi dugu krisi ekonomiko gure ustez iraunkorra danien eta hain zuzen ere nolabait bestelako rezeta bat aurrika beretegun ezin dugu egoera horta joan. Bestela nolabait nahiko gineke bai, Portugal, Grezile, Espainie eta bar dauden egoeran bide berdina hartzen. Nun instituzio publiko, sektore publiko erabat baldintzako genduken hipoteka horientien, erabat menpe jarreko gineken Alemania eta horrelako zain inguruen diru faltan aputeko ginelako sorpetze horri aurre ezin dio golko egin, eta gasto alemena erabat muguztuta, eta rekortik egitea behartu. Hori da Espainien egoera, azkeneko urteetan hartu ditun erabakilen dugu. Beraz, ezin dugu hortan dira. Hori zako ikuetan,
amolda hor dugu egora berrira. Hain zuzen, kapazidea edukitzeko, egora horien aurrien, datuzen urtietan, margena edukitzeko gastuetan ere. Bai? Eta zentzu hortan, zorpetzea ez, baina aldaketa fiskala egiten behar dugu. Ze gertatzen da, horiek denbora gehiago behar dela, emaitzak emateko. Bai? Garrixena zorpetza urte batetik bestea, eta urte horretan egundokuk egin, azkenengo lautetan egin zituen bezala, eta gero, ze gertatzen zaigu guri, azkenengo lautetan egin zituztena faktura pagatzen dira. Eta ez, hemen azalduan bezala aldundien inguruen ditugun gastuen inguruen, ze trampeaute daude datu edo baita. Trampeaute daude, ze zorra asko jandu da. Zorra, onmendik aparte beste 900 milioi euroko zor bat dugu, hain zuzen ere, soziedade publikoetan desbidera zalako zorran inguruko politika. Bai, errepidek egiteko, biharren zinturu horie, AP bata, debagoiena begira dikuna, baita ere deskarga begirako lehenengo fase hori, 500 milioi zirenak, eta hondakinen konsortzioen egin zan, hipoteka guzti baita ere 200 eta 80 milioiko zorpetzi dagokion. Gainak koberturakin eta eza espekulatiboekin eta sartza begira. Zorpetze hori dara, soziedade publikoietan ez pasan eman eta aldundien eman pasan aldundien momentutan kiebra baten hau. Orduan, guzti horrek datozen 20 urtetako aldundien aurrekontu politika balintzatzen du. Balintzatzen du peaje politika, balintzatzen du hondakinen tarifa eta bat. Beraz, errezaka izugarri izaten dira. Horren arabera, guk ze bidea hartu nahi dugu, hain zuzen ere, epe erdi luze batea begirako lan egin nahi dugu, zorpetze hori kontrolan nahi dugu, ez da jungo erabat irula urtetan zorra hori guztian amortizatzea, erokei bat izango zelako uraldetik, baina kontrolatzea iritsi behar dugu. Hain zuzen, margena aurkitzeko bai alduni eta bai ikusko goldalak, nolabait, inmersiotako, apustuek egiteko, margen txiki batzu behitak izan ditzake. Hori izango ditzake, nolabait, gure aldetik sarrera inguruen egin nahi dugu politika. Gastuetan, razonatasun eta erainkortasun ere oso importanti da guretzat, eta norri horretan, esan dugu bezala, ohiko saberaka edo nolabait gaur eguneko egoerara molda behar baldin bagorre kontuen, oso importanti iruditzen zaigu baita gastuetan ere lehentasunek ondo finkatzen. Oinarte gastatzen zana, inondik ino ezin delako gastatzen jarraitu. Eta gainera gastu superfluek egon bazaudelako. Hori esan da, 2013ko zerga bilketan zan inguruen, Martinek aipatu du, aurreikuspen bat izango den duke, iaz 2011an bukaeran hartu genitun erabakiek aldaketa fiskal batzuk egiteko, bati RPF-en inguruenetan, 2013 amaitza batzuk emango ditu. Baita ere IVAn inguruen eta egin aldaketak, 2011an egin zen aldaketa horiek 2012 urteko errentan etorpenak egiten dienin eta beste impuestos sozialezen inguruenean ere egiten dienin 2013 emaitza dago. Horrez esan nahi du? Esan nahi duenela, autonomia erkidegoen 3,3ko iloera bat aurreikusten baldin bada zerga zan sarreran inguruen, Gipuzkoan Bizkain Araban begira diferentzia nola da. Gipuzko kasuen 4,37 jotzen da, Bizkaiko kasuen 1,3 jaisten da, eta Araban 1,2 jaisten da. Datoran urteko aurreikuspena. Zergatik, lehen guztin, enbat aldaketa egiteko erabaki hartu genuen lako. Zentzu hortan, ekonomien hazkundie 0 mailan zaiten dugu, nominala 0 mailan zaiten dugu, ez dugu aurreikusten ekonomia hasiko danik, beraz hori ez da kontatzen sarreratan, hori iruditzen zaigu berdin mantenduko dela, naiz eta I bat horiek ere jo, baina kontutan hartu edo konsumo ere jaisten dela, eta beraz ez da automatiko izango IVAn iloera, sarrera iloerakin, iloera hori konparatiba hori beste aldeekin, lotuta dago zerga aldetik ditugun aldaketak inguruen. Eta bat, iaz hartu genituen erabakien inguruen. Horrek aukera ematen digu hain zuzen ere gero gastuetan margen gehienik jokatzen. Lehentasunen inguruen, aipatu da, gizartie hartzen dugu aurrekontuen bezala, eta hor, hainbat kontzeptutan landu nahi dugu, bat, bizitza kalean oinarritu gizakarapen iraunkor bat landu nahi dugu, eta hori gizarte zerbitzuetan lehen aipat dugu kalidadeen mantenitzi oso importante guretzako. Sektore publikoei guztietan ara manatzire, bai, krisi aurre egitea horrekin lotuta, bi ikuspegi hau lotuta dira, eta genero ikuspegi etxertatzen bai. Sektore publikoei guzti itxeiten eguni, ez dugu zaten bakarriken, hain zuzen, sektore publikoen langileek horien baldintza, mantenitza begira, eta horrek duen gure ikuspegi izango ditekena, nolabait
ulertzeko ikuspegi ezkerreko batetik, sektore publiko potente bat zergatik beharko ditu. Sektore publiko potente bat dugu, ze hori da neurri handi baten krisien hartako neurri eraginkor bat. Eta hori azkenengo aste honetan ikusten ari gara. Guri hainbat aliza posatzaigu zuek sektore publiko indartu, gero eta lanpostu gehiago, gasto soziala onditu, gastu horiek gastu ez inbertsioek. Zen dut dago pragantik krisise eta hori izaten zaigu ez. Ez hemen, sektore proiektu berriak zatu berriak, ondo da hori dena. Baina ezin dugu gastu sektore publiko potente batek eta gastu potente batek ekonomien duen eraginen. Eta hori adibidez emateko. Naiz da hori gure akusau, gero aste honetan, paga estran inguruen izan, eztabaiden inguruen, egatzen badinean begira ze eztabaida izan da. Alegia, paga estra horrek gaboretako konsumo inguru zer eragin izango. Hola justifikanera paga eztabaiden matia. Eta arrazoia da, ze hor bidun gordo bat uzartuko da. Alegia, egiten da inbertsio honek gero ekonomia meditzeko moitzak ordunen izu barezko lehen. Eta sektore publiko potente bat, motor bat da, dozen herritan, da gure ustez, hemen gehiago zuzen ere ekonomien inguruen berdeun movimentu hori izan da. Hori egutat, datu oso importanti. Lehen aipa dugu bezala, egonkortasune helburu ere oso importanti da, eta gastu superfluek ebitatzeko neurriek hartzen egia baita ere, eta 2013 ondik eta gehiago hartu ditugu. Datu batzuk emateko, adibide batzuk, dieta, garraioe, joan etorrietan gastatzen dena, 1,5ko murrizpen bat izango da, 2013. Eta keitza ofizialak eta protokolo gastuak eta da, 1,50 jatseko da, datorren urte begira. Gero ja guazka batea, sarreran inguruen nola banatzen da jakiteko, aldundiek ditu, zan dako aldundi behar, 4.000 milioi inguruko aurreikusten bat dugu sarreratan izango dula, 2013an, eta gero ditugu soziedade publiko desberdinek, nahi zan dugunak, gehienak ere sorpetuta daudenak, trampa horren bitartez, guri azpida fundazioen gizarte zerbitzutan ematen dena, bidegi errepideetako gestio ematen duna, etorlur, landa garapena eta baita ere promozio izango dune, industri lurrek, revitalizata begira, eta olako promozio eta sartu zuen bere garaien, gu horrean abueltan baten nahi gara, egiten zaigu hor ez degula sartuek, baina momentu honetan badaren bat proiektu honik martxan daudenak, konpondu beharrekoek. Eta bati bat etorlurren bilakaera, gure nahi dugu, herri txikileen inguruen, landa garapenen inguruen, zerbitzu, asesori, laguntza modun finkatzen. Izpe da, nolabait, bai aldundien eta bai udal gehien zuenan zerbitzu elektroniko edo nolabait esatzen duna, eta, pixka bat, 1.150 milioi euroko sarrera izango dituzke aldundien. Sarrera, ze bere aurrekontu propioa, evidentemente, ez da hori. Jakiteko nola banatzen da, kupu dugu ez dauentzako, hau begiek zagin da, ez dagoen kupu berronde egiten milioi ematen ditu, esko jalaritzak ematen du zati hondiera, urrongo guztietan ez dugu, pixka banaken da nola egiten da. Eta gero, finantza karga baita ere dugu, alegia zorra, amortizatza begira, zorpetze berriekin zatuko gendukena, eta aurrekontu propio, 600 milioi izango ditzeke gorun urtin izango gendukena. Aurten, baino, 2,7 gutxio, gastu propio dagokienez. Sarrera orokorretan, 1,7 ikuskuen jaitsiko da nahi eztiken, 4.000 milioi horiek kontutan hartuta, 1,7 jaisten dena, eta gastu propio 2,7. Konparazio bat, gastu propioen Gipuzkoako kasuen 2,7 izango baldin bada ere, Bizkaiko kasuen 10 izango da, eta Arabako kasuen 9. Hain zuzen ere, lehen izan dugun aldaketa fiskal horien inguruen neurri ez dituztelako hartu, eta baita ere, beste arrazoi bat, iaz ez dituztelako bere neurriek hartu Gipuzkoan hartu zan bezala. Jatxera hori Gipuzkoan iaz hanbelio mantzan, eta beste batzuk nahi izan zuen, eta gore abentzat egiten duen interpretazioen, noai trampeo bat egin eta hori maten nintzen. Aurten ja ezin du egin, eta kolpi izugarria izan da, bai Bizkaiko eta bai Arabako aldundien aurrekontuetan, urrun urtan egin. Banaketan inguruen, baina ikusten dizute, 100 euro jasotzen dituna, biltzen dituna aldundietatik, aldundien aurrekontun 18,7 izan daitezke, hortik 1,49 euro finantza karga edo zorra amortizatza begira erabiliko dugu, 1,6,48 departamentu edo gastu propioen inguruen, udal funtzei Oberetan banatzen da funtza begira 1,9,7 izango da, eta Eusko Jaurlaritzak ekarpena 1,75 izango ditzake. Diru gehiena Eusko Jaurlaritzak ematen du.
Batik bat, eskumen gehienak ere da ditugulako, irakaskuntza, osasungintza, orkutena diru gehiena. Eta 1,6,7 kupoa. Kupo hontan, sartzen da, bai monarkie, jartzituen, diplomazio, horako gastuetan behartuta gaudena ematea. Helburu edo nagusia aipatuz, hainbat botabutuz gero departamentutan baita ere hainbat azaltzen dira, baina hori igual gero galderatan eta azaltzen baldin bada irizietan hobe izango da. Nik pixka bat aipatuko ditu burumurta bira hori kontutan landu nahi ditugu gako nagusiena. Bat, gizarte politika indartzena, eta hor, Europo 28ko gastu bat egiten dugu, iaztik hilo egiten dena, eta zentzu horretan, esaten dugu, gero eta gehiago zerbitzu sozialak emata begirako aurrekontu dira aldundien aurrekontu. Eta urte hori, kopuru hori hilotzen nahi da. Garraio publiko edabioen ez txartel bakarraia 2008 martxan jartzea, txartel bakarraia Gipuzko guztien txartel batekin, izango nuke transporte publiko guztien erabilia izateko aukera izango da. Urte hontako, 2008ko inbertsio nagusi deskargana da, hain zuzen ere deskargan azkeneko tramua egin alizatena, Antzulatik Bergarako tramo hori, gaur egun egiten edo Zumarrateken Antzulako tramuen, eta zentzu hortan, gure apustu zengo ditzek, legedi hontako errepideetako apustue deskarga bukatzeena, hain zuzen ere, irutzen zen egulako, Gipuzko errepide asko egin die, gure ustez egin berretzeinak, hain denbora gutxi behintzat, eta modu horreta gutxi jo, baina deskarga bai, gure ustez izan dela Euskal Herrien egituratza begirako errepide importantera. Azkeneko urteetan Euskal Herrien bai Kantabrire begira eta bai kanpoa begirako errepide pila bat egin die, zan errepide abira azkarreko errepideek, baina barne egitura dagokionez oso errepide gutxi izatu dira zentu hortan. Deskarga gutxi estrategiko da. Bizkaiek, Gipuzko Araba, lotzen duen, abiaura kumilatzen handiko edo zango duke bikarrileko errepidide, gure apustu historiko bat izan da, eta legaldi honetan horra begirako apustu egitie izango ditzake gure erabakie. Toki sustapen ekonomiko edakionez, Gipuzko zaretzen deitzen digun proiektue martxa jarri nahi dugu, aldegin eskualde, zuzen tokiko garapenan inguruen landuko lukeen dinamika berri bat. Hausnarketa bat zabaldu nahi dugu udalakin, garapen agentzia egin batea, eskualde desberdinetan, hain zuzen ere, etorkizuneko oinarri estrategiko eskualde bagoitzen nola ezatu nahi ditu. Eta garbi dago baina, eta ikusten nahi azkenengo urteetan, eskualde bagoitzen klasikoak izan diren sektore produktiboek egin beran daudela, nolabait horren inguruen berdefinizio berri da behar dugula, berdefinizio hori eskualdetatik ere landu behar da, eta zentzu horretan, oain dela 40 urte inguru egintzan bezala eta sektore berri batzuk sortu ziren bezala, eskualde bagoitzak bizitza propio hartuzun bezala, eta gure beste aldibide gara, gure itzen zaigu, momentu horreta ditxe gala, hain zuzen ere benetan, eskualdetako eraile desberdinok, hasi sindikatotatik, enpresaioek, udalak, eta bar, benetan, hausnarketa estrategiko bat egin dezagun, hain zuzen ere, datozen 20 urteta begira, eskualde bakoitzak ekonomia aldetik nola zitu nahi dugun plantatzeko, eta aldundiek hor, behintzat bere aportazio egin nahi dugu. Pasaiko badile bizi berritzi da baita ere apostu importante bat, zentzu hortan Gipuzkoen behintzat ingurune ekonomikoki kaltetuen eta degradore dagoen badian inguruko bizi berritze gure ustez lehentasunezko ekimen bada, eta zentzu horretan aurrekontutan ere apostu bat egiten dugu bizi berritze begira, badia barruko bizi berritze begira, eta beste egin bat aipatu genitzazke ingurumen kalidea hobetzeko eta erekortasuna sustatzeko politikak, hain zuzen, hondakinen inguruen garbi dago egiten dugun apostue, lur bankoen sorrera, hain zuzen ere aldundien parala zegoen baditu hainbat lur, aldundi ditu lur bankoe sortza begira erabilena ditugu, hain zuzen ere nekazaritza begira, nolabait horren ingurun apostu egin nahi duen jendiek eta batipak gaztie begira eskaintza bat egin nahi zen dizaiogun, nekazaritza bertako produktuen inguruen eta nekazaritza ekologiko lantza begira, aldundiek bere lurrek hortako jarri nahi ditu, lehenengo sektori ere ziberritze bat izan da noski euskeran erabileran eta eskalduntzen ingurun bat garrantzitsuek, eta hor bai erabakietan, aldundiek funtzionatzeko moduetan, euskeraz funtzionatzeko hartzen egen erabakietan, eta baita ere euskalgintza lagunduz eta ekonomikoki ere lagunduz. Eta estrategikoa
hain zuzen ere, euskeran erabilera eta zabalkunde eta normalizazioa eta Gipuzko horretan eredu bat izan da dinezta. Kultur sorkuntzaren daukionez, 2016 aipatu, 2016 hori izan da, badirudi Donostira begira, kapitalei begirako apustu bat esatzen dela, baina aldundieko faktora jogatzen badu da izutzen ere Donosti 2016 errealde osoa zabaldu da. Alegile, 2016 teoria mentzat emango ditu onurak eta egingo ekitaldiek Donostitik atea eta errealde guztira zabaldu daitez. Eta zentzu horretan, aldundiek bere horretan eta baita ere 2016 begira lanketa bat egiten ari da, bai ekimenak herrialdea begira landu daitezen, eta baita ere Donosti 2016 politikoki eta kultura bezala ere apustu bat izan da. Donostiak 2016 gure ustez eskaparate bat izan du baita ere, herrialde ezagutarazteko, Euskal Herri ezagutarazteko Europan, euskeri ezagutarazteko Europan, gure kultura ezagutarazteko Europan, eta horren baitan ere, politikoki ere, importantia guztez, Donosti 2016 herrialdien zabaltze eta zentzu horretan horren inguruko apustu egiten dugu. Eskola kirola bultzatzen da, nola nahi, eta aurten ikusi dugu beste hainbat lekutan ere horren inguru erabakiak hartu dela, oinarrizko kirola lagundu, eliteko kirola kaltetan, guk aspalditik mezu horretan ematen genuen, eta horren inguru apustu egiten ditun, erabate dututan geunden, egundu integratuak ditun, eta gaur egun da egoera, badaiz bizkaie, erabakiek hartu dituzten. Gure ustez, zorionez hartu dituzten erabakiek, eliteko kirola laguntza murrizpena, baina zoritxarra esaten dugu ez gogo gonez dituztelako. Egundoko hamar jatxidan horretan, evidentemente bestelako neurrik ezin zeutelako hartu. Eta zentzu horretan, atxiraiek eman dien, zorionez, baina esan behar duguna da, politika bezala, hainbeste aliz kritika segun momentu horretan, postegea bestelekuetan segitina, baina iruditzen zaigu beharrak behartutari izan dela, eta horren inguru ere, azterketa sakono bat instituzioetatik egin berko dukela. Eta nola ez dena aipatu ditutan egin bazen, langile publikun baldintza mantentzi begira eta hobetze begira. Ez guretzako bai eskubidea langileen eskubide mantentzina, baina baita ere sektore publiko potente batek eta lan baldintza duin batzuk ekonomia begira zuzen ere importantea dalako horrek ere bere eragin importantea durako gero izango dugu bezala gainontzeko sektore ekonomikoetan. Pistuatia aurreko nahi nuzatzen aizelako, ikusten duzute, aurrekontuen pisuei gastu idakionez bere pisuetan nola manatzen da, gastu soziala, gizarte politika da, erabat gailentzen dana, gehotak gehiago gaina. Zentzu horretan, urtin urteak gehotak gehiago hartzen nahi da, neurri horretan, aurten ondik eta gehiago osatu dugu, ez zuzen ere Madridetik eta bai Gazteiztik egin derrekortik asumitzeko erabaki politiko hartu durako, dependentzile egin inguruen, eta baita ere RGI kasun inguruen. Eta gainontzeko zeak, ikusten zuten, mugikortasun izango ditzeke biharren handiena, ez zuzen errepidien, garraio publikoen eta horren eskumena ditugulako, eta gainontzeko, beste pisu gutxio bat izango ditzeke. Ikusten dute, bakoitzaren pisu gutxo gara berazin da, egunekotan, eta ja pixka bat, areñari moto bitut, luzain ezelako departamentu bakoitzan helburu nagusienak. Esan duguna da, gizarte politika da departamentu potentiena zentzu horretan, 318 milioi zati proposatzen dugu, aurrekontuta begira, eta hor hainbat datu, horrezienako laguntzak bikoiztu egiten da, esan dugu bezala, 2,4 milioi gaieko dituzke hortarako, egoitzak bergaitzeko lanaketako 1,6 milioi euro emango dituzke, alegia ez dugu, bakarrik diru erabiltzen nolabait konzertazio eta zerbitzu ematen ditu, baita ere inbertsio batzuk ere egiteko. Ez nahiko dituzkein aina, noski, horren egoerakon kundudik gabe, baina bintzat horren inguru ere apostu bat egin dugu. Zan dugu lehen, mendekotasun egin inguruen, murrizketak aurre egingo dugu, 10 milioi euro hortako jarriko ditugu. Pertsonen zaintzako laguntzak ere handitu ingo da, ara 6.000 eurotan, esan dugu lehen eman dugun adibide horietan, eta baita ere gizarte zerbitzuko langileen balentzako hobetzeko 1,4 milioi gehiago jarriko dira. Hau zergatik da, gizarte zerbitzutako konbenioen negozazio dago urte honetan, urte begira, eta zentzu hortan, bai esfortzu bat egiten dugu, konbenio
mejora batzuk egin ahal izateko, eta bai residentzien inguruen eguneko sektortan, horren inguruen dauden kontratak, ez litzeke da aldundien langile zuzena izango, kontratan langileen egoera hobetzea begira. Hain zuzen ere, basango nezake konbenio kastiga horretako badalako sektore ezberdinetan gizarte zerbitzuen ingurun ematen dela. Zerbitzen zaigu horren ingurun ere, esfortzu bat egin behar daukagula urrun urteak begira. Mugikortasunen inguruen, errepideen mantenimentuetan 40 milioi euro gastuko duke, gehiena horretan gastatzen dugu, zenbat errepide gehiago ditugun, mantenimentuen geota gastu handu jo ditugu, eta horre ere oso kautiboa zentzu hortan, ez? Eraikuntzai dagokionez esan dena, apustu deskargana egiten da, 3 urteetako proiektu bat izango da, inbertsio dagokionez, eta atorren urta begira, 32 milioi erabiliko itezke, hor 38 sartzen da hori orokorra izango ditzake, deskargaren bakarria 38 milioi euroko inbertsio bat izango ditzake plantatzen duguna. Garraio publiko eta txartel bakarrekin 29 milioi euro proposatzen ditugu. Hor, sartzen da txartel bakarraia, esango nuke fizikoki, Gipuzkoako sektore, esango nuke, transporte desberdinetan erabila izateko, baina baita ere horren inguruen emango jen berapenakin. Txartel bakarra eukiko da, baina baita ere berapenak izango die horren erabileran datorren urtea begira, hainbat zerbitzutan. Horrek ere, eskatzen dugu aldetik, esfortzu ondilo egiteena. Bidegorrietan, 3 milioi gastako ditugu. Berrikuntza da garapen eta turismo ingurun, aipatzeko lurralde garapen horrekao bultzatziena, ze hor ere aldundiek burrukan egin beharra daukain zuzen tendentzia bat ez da eman, ez zuzen hiriburuen inguruen zentratzen edilako gero eta gehiago sektoro ekonomiko eta gero eta movimentu gehiago, eta inguruko eskualdiek gainberan zatzen edilako, zoritxarrez. Gipuzkoek historikoki gaina gauza bat, beste gauza batzun artean, ondoen baldin mago izan da, eskualde bakoitzak bere bizi propio bat izan du bere ekonomien inguruen. Hain zuzen ere, kapazak izan da, motor propio bitxe eskualde bakoitzien posibilita izan duen eskualde bere bizi propio izan zitatzen eta tendentzioiek hiriburu eta ezaititzen jun, adibidez, Espainiako hainbat herrialdetan emandan bezala, hiriburu eta zentrala dela aktibidea guztia eta gainontzeko herri eskualde ustu egin diela. Baina tendentzi Gipuzkoan ere ematen ere azkenen urteetan, eta aldundiek horren aurkako borroka bat bai nahi du, hain zuzen ere, eskualde bakoitzak, hain zuzen lurralde garapen horreko egitea begira, bintzat udalakin eta garapen agentziekin elkarlanien, horren inguruko apustu bat egin nahi dira. Beste apustu bat izango ditzeke, eta horrela aurrekontutan esfortzu bat egiten dugu, langileen parte hartzik bultatzeena, hain zuzen gauza bada, hain zuzen eskualdetako ekonomi garapen desberdinen ingurun txaitzina, baina baita ere enpresa barrun eta enpresako parte hartzen ingurun ditzen nahi dugu nolabait enpresak eraldaketa bat beharrezko dela, hain zuzen ere etorkizuna begira modu egoki baten jarreko baldin bagea, eta horietako klabe bat langileen parte hartzina. Eta hori adibidez berni baditu baita ere, eta Gipuzko da beste gauza adibide paradigmatiko bat, langileen parte hartzie bultzau eta landu dan enpresak gaur egun nola dauden, eta bultza estienak gaur egun nola dauden. Eta hori ere, ikusi beste iztago adibide desberdinekin. Beste hain bat aipau, Barlo Bankoen aipatu gole, edekai soberantasuneko oinarri jartzina, eta turismo sustatzeko eskualeteko agentzeien elkarlana. Turismo ez da bakarrik Gipuzkoen Donosti eta Zarautz, eta zentzu hortan, baita ere guraz izango ditzake eskualde desberdinetako garapen agentzeiekin turismo inguruko proiektu desberdinek bultatu eta lantzien. Kultura, gazteria eta kirola edokionez, ondarien babesa da importante bat, Gipuzkoko ondarien babestu eta mantenitzeko erantzukizune gurie da, eta 4,5 milioi erabiliko ditugu. Kultur sorkuntza antolakuntzan hor 11,2 milioi, eskola kirolan inguruen 12,4 milioi, eta gero gaztematika programan inguruen 3,2 milioi. Zanetzeke banaketa bat. Oina eskarko gonez, eta gero ja nahazute galderatan, zako nahu sartuko dara. Ingurumena eta lurra antolaketan, ondakinen prebentzioen inguruen, noski apustu garbile egiten dugu, praktika hona sustatzeko, eta hor makone ezberdinekin, hitzarmenak sustatzen egia, autokompostan inguruen, kompostaje komunitarioek, eta horrelako esperientziek zabaltzen laguntzeko.
eskualdeetako lurralde planetan ere Tolosaldeko PTP eta hainbat panteotel partziala eta urumorta begira apustu bezala 2000 blokeauta dagoen plan territorial bat. Lehen aipatuen Pasaia biziberritzeko inbertsioek datorren urtea begira 4 milioi sartuko dituzke, hainbat biziberritzeko proiektutako badien inguruen eta hor Pasaiko udalarekin hitzarmena bitartez egiten dugu eta legealdi oso begirako aurkeztu izango ditzake hau. Energia berriztagarrien aldeko politikak, lehen aipatuen etorrure enpresa publikoen hainbat etxebizitza alokairu jartzeko apostengu duke. Hau da lehen dizatuzten proiektu batzuk eta batipat kasu honetan Hernaniko La Floridako eremuen etorlurre hainbat etxebizitza sustatzeko aukera duke eta asko Jaurlaritzarekin hitzarmen balantzen egia hor dagozkigun etxebizitzak alokairu sozial baten eskaini ahal izateko. Hori pixka bat 2000 begira lotu nahiko genduke hitzarmen bat izango daitezke. Eta gero Gipuzkoako herri txikien oreka eta kalido beltzak dira eta eskualdetan badaien bat adibide, partida berezi bat jarri dugu 5.000 eurokoen, baita ere, herri desberdin hauetan egon daitezkeen behar batzuei erantzun ahal izateko. Eta kantitate handi bat, baina iruditzen zaigu, behintzat hor daitezkeen behar txiki horiek, herri txiki dituztenak laguntzeko, behintzat esfortzu bat behintzat egiten dugu, ustez, herri txikile momentu hobetan edozein inbertsio txiki, edozein apustu edozein lanketa egiteko orduan, edo legi betetzeko orduan ere, adibidez, norman lanketa, legale osoa begirako, hipoteka bat suposatzen duelako, eta horraldun direk iruditzen zaigu, bere ekarpena egin behar duela. Ogasunin esatu dugu, iruzurre aurkako borrokan, aldaketa fiskalaren inguruen, horre hainbat apustu egiten dugu, aurrekontu politika ingurutik, eta azkenik pixka bat foru administrazioen inguruen, giza balien optimizazioa, sektore publikoen kalidade usteko neurriek, eta hain aste honetan hainbeste eztabaida gai dagoen horretan, aipatu paga extra baita ere ordaintzeko asmo guzti daukagula, eta horren inguruan alde egun neurrien eta kalidade hori eta eskubide horiek ez murrizteko erabaki zendu dugula baita ere gure aldetik. Diputaro zen kabinetik dagoenez bukaera, hemen zuzendaritza estrategiko daude eginda, eta hor, euskaren inguruen esfortzu mantenio egiten da, aurreko urteatetik, nahiz eta aurrekontu jatsi, eta baita ere aipatuet, Euskaldintzakin hitzarmenak, Euskaldintzako eta euskarazko komunikabideek sustatzi eta bultatze guretzako ezinbesteko politika da gure aldetik, parte hartzen inguruen, aldundien da udal arteko sare hori indartzen jarraitu, herri mugimendu parte hartze bultatze dira ekimenak landuko dituzke, berritasunen inguruen, bigarren foru plana dago momentuetan martxan, 2013 begira onartu nahi dena, eta horren inguruan neurri batzuk lantzeko, giza eskubide eta memoria historikoen inguruen, baita ere, gure ustez, gaur egun bizi dugun testuinguru politikoen ezinbesteko beste kontu bat, egi ezagutzeko ekimena landu behar dira, egi guzti ezagutzeko ere bai, eta horretan iruditzen zaigu aldundiek, ekarpen interesgarri bat egin dezakelako, eta gaina baita ere, giza eskubideen errespetu inguruan baiodeia gatazka bukau dela, eskubide guztiak errespetatzen dira, eta bakarrik relatu ez, eta zitzen behar dugula. Ez da hori egile, giza eskubide burratzen jarraitzen da gaur egun, eta adibide oso sangrante ditugu, adibidez presoen inguruen egun egoeran, eta iruditzen zaigu aldundiek ere horren inguruen bere ekarpena egin behar dugula, beti ere giza eskubideen errespetuen ikuspegi batetik. Eta azkeni, aniztasunen inguruen, aniztasunen Gipuzko eraiki, horren inguruko laketa, herri honetan ditugun kultura desberdinen arteko anaikidezen inguruen, iruditzen zaigu horre ere jarraitu behar dugula lan importante bat egiten. Eta pixka bat hau izango ditazke, aurrekontuta begira, departamentu ezberdinetan, jorratu nahi dugun, 2013